denek badakizute tesi ofiziala zer den. Etorri zirela konkistadore batzu, zaldizkoekin, kargoekin, testagitzen. Bere ala esan dezagun, Indo-Europa zalen teoria hortan, bere epatzen dituzten urteetan, oraindik zaldia etzen etxikotu, etzen hezia. Lehenbiziko zaldikakoa, zeiten dira, Krista horreko 2000 urtean, milenioan, 2000 garen milenio hasieran, karoa, eta 2000 garen milenioaren amaieran, zaldira bigaiten, eta gauza segurua, Krista horreko azken milenio. Horta berian, teoria lurrera egiten. Gero, ezin da izan aro haietan, nekazaritzak ekarri gauza asko, jateko asko, poblazioen important bat, orako bide luzeetan ermetik, beste gauza. Beraz, Indo-Europaren teori hori, ezin hobatuzkoa. Hori da, alemanek asmatutako amenstu. Hori, gara egan, 1786 antzeko irautza aldetik, ingles epaile bat bazen Kalkutan, aizina asko zuena, eta historiatu zuen bertako hizkuntza jakintsua, zahara, sanskritoa. Eta tekstuak, Kristo aurreko 3.000 urte aurrekoak. Eta konturatu zen, kulturatu abaitzen, helenista zen, latinista zen, germanista zen, konturatu zen denako sanskrito hori eta Europako hizkuntza zahara, klasikoa, senidezke. Eta orduan, gertatzen da gauza bat, guretzat oso neke dena ulertzeko, aleman-germaniko mundu hori, bazuen komplexu bat, bere kultura zera, barbaruen kultura, zaldiak nintzatzeko, gerra arteko, hori zela bakarrik. Eta aldiz, kultur komplexuak, mediterrana ingurukoak, grezierakoak, latinera, eta frantzesera, italiera, eta ondorengoak, horiek ziren. Eta bertan oartzen dira, beren hizkuntzak, germanikoak. Grezieraren eta latineraren familiakoak zirela. Eta harro segituko dira. Izugarri harro. Eta 3 mende laurdenez, 315 bat urtez, berak hariko dira lan hoitan. Linguistikoa modernoa sortuko dute, bai berai. Eta, asmatuko dute, jakina, esplikazio bat, eguntapiko hizkuntza baitira senide, Indo-Europa senidena. Nola zizeiten altziren senide. Jakina, aurrean zuten, zonbait mende denako, imperio romanoak egin zuen gauza. Bere menperatutako eskualdetan, bera latina itzari, eta latinetik sortu ziren, italiera, espainola, kastela, frantzosera, horako zerbait bezik ez zuten asmatzen, hori zuten beren eskema. Eta gero, bestalde bat zen ere, Mediterraneo orientaldean, grekuek, Alexandrekin, imperio bat egina, eta beren imperio lekuak, han egin ziren kulturak, sortu ziren kulturak, ondareak ziren, eta beraz, egin zuten, horako zerbiten esplikazezakela bakarrik, eguntapiko hizkuntza horiek, elgarren senide izatea. Eta, beraz, hortan, biatuko dira idiotari, eta konturatuko dira leheniziko linguistak espentziren guain den metoduekin ari danean. Euskara oso diferentziatzen populazki, ergatibo famatua. Zuziotak zendu forma berezi bat, aitak egin du hori dut, aitak egin da duekin duen diferentzia. Hori, exotismo itzela zen. Gabo baraki du, Indo-Europa hasierako Indo-Europaren sintaxiaren fundamental ergatikoa zela. Hori, munduak baraki ezik askero Baionako erakasko. Nik izan dutzen ditutu, haiek zuten aitutu. Haida, asko liburu, agertuak hori garen mendean, hori, clarki esplikatzen. Alde batetik hori. Gero, beste, Euskara mena ez da, gure ustez, aztertua, merezi duen bezala. Baionan,
ez ditut ezagutzen hemen nola egiten diren erakaskuntzak, baina erakasitatek, hitzen derivazioa, hitzen jatorria, atzizkiekin bakarrik egiten zen. Esklusiboki atzizkiekin, beraz, hau izkirik gabe. Hau izkirik gabe. Oda nahi duenekin, nola esplikatzen den aurkeztu, arbaxo, arpegi, zirurika, tirurite, zapaldu, zaplastatu, denak dira, aurrezki batzuk. Eta aurrezki hori denak dira, berdin naizta hauskatzeko, sortikeriaz espazitatzen. Beraz, zaiak dira, aurreratzen, gauza horiek esplikatzen. Beraz, delako indoloparen noko hori, niretzat gutxienez, ezin txinezizkoa. Naiz, ni ez nahizen historia. Baina, 2008 Frantzian publikatu da, hola horiko historialari bat egiten liburua, eta gugera botatzen du, errautzetan, delako alemanek asmatutako Indo-Europaren teori famatu. Ez da izan, gila, gila, 5.000 urte, etorritako populazioa da, garaiketza, konkistaldea, eta beste guziak ezatu bide aurrean, eta bere hizkuntza ezagitu. Hori, dena, amentsuezko zerbait da, liburu horren arabera. Beraz, hori, usten badugu, eta, beraz, bainak behan da, Gasteizen, Laon, Eskoatzen dira, euskal linguistak diren horiek, izenez bederen hona diren horiek, beti egiten dute, linguista serio guziek izan dizute, euskara oso zenide gabeko, bakarreko zen bat da. Hori ez da zutik egiten. Hori saiatuko dira, nire tesi hori zen, 2007 aurkeztutakoa, baina txepaimaian bi zertista, germanista, eta bi euskal maixo. Eta lortu. Beraz, segituko dugu, ikuietik haratago, ikusi behar da, zer den hitzaren azken. Hititera, berriki, bigarren gerra onduan da, besotak sanskritera errandu, emezortziak mendean, greziera ezagunak, armeniera hogeiaren mendean bakarrik, germanera biztako da, ere bai, ertera ez da dira, hori denak dira, hori pixka ez izanik linguista handia, gizartarako liburu honekin, nornahik ikusiko du, aurride, zenide dira. Gero, nola, korrespondantziak nola egiten diren, konpazionek rusoz, jezik eta frantzesez lang, edo lingua, gauza bera ekan nahi dute, kontuz, forma beretik datoz. Ez estonatu, izaiten badira, itxuraz ezin txinetxizko erkak eta agorak eta egiten baditut gure hitza eta beste hitzekin. Hartuko dut erroaren sistema. Ikusi du berriki jarek dirua kandu publikatzeko bere tesia. Ez izendatzeko esango dut Michel Morvan izena, jakina ez daki euskera. Nahi itxurenik, hartzen du eskual hitzak osoik. Eta gero sikatzen du, harrapatuko duenez, erkak gai bat, ketxuan edo ainoz japoniakoan edo Korea iparrekoan edo ez dakitzen. Hori egiten zen, emeritzi mendea, hori ez da gilego nahi. Hitza erkatzen, okazioa hartuko du gatzen. Hitz xuble bat. Txako. Ganetan, gero zer da txako. Michel Morvan horrek saiatzen du, txako hori harrapatzen, gisa bersuko zerbait harrapatuko duenez, koiotea bera, edo otsoa, edo txakal, edo zerbait hartzen da, duzatzen. Txako ezin da erkatu, bora, osoi. Berda ikusi, hitza, eskual herrian begian, gure hizkuntza,
nola eraikia den. Hitzek badute egitura bat. Gure hitzak denak dira izugarrizko hitz komplikatu da. Hitz erro simple batekin dagoen, ja oso dira. Jan, edan, joan, jin, bakar batzu gula dira. Bestela hitz guziak dira, jadanitan milenioak baduzte beren atzena. Oda, txakur, da, eskola jakin balu jaun horrek, ikusiko zuen ertentzela hartzan hor. Zubera, zakur zuriek du batzuk dira, hartzari bihurtzen dira, zakur honi batzuk hartzan hor. Igiz, hor, gero jakin balu eskola jakin duzuen, hor megia, hor kuso, txako txarra, txarra izan dit, kuso janik da. Hor megia, hor usku, ziberon egiten dute, hor usku, habilba hor usku da. Hadi zakorari hor dira. Hor usku behaz, hor. Batzen du, txako hor, den batzen ikusi, txako hori, zertzen. Etxeko hor, zer. Etxeko hor, bi hitzez egindakoa, tenkatu hor. Etxeko hor, orduan ikusiko zuen, konpatzune, oiko hor. Bale bat, etxe zain, zako baten, kandikatiko. Edo etxe handele, etxe zainaren, kandikatiko. Edo sanskrituan ikusten zela, ez dira, Cesarekin edo Pompeioekin, edo hirsko, edo hori horrekin, sanskrituan handikatzen, 1000 kilometrotan. Basuz, aurra, eran nahi du, hartzan horra. Orduan, hitzak dira, naskatu, ideki. Nuntik eta nola ideki. Problema handia da, euskaran aritu izanien asko ezakiten bat ere eta euskaldunek bere zoritxan ez. Ja, agoztuta bezala izan dira, bizik aspaldi. Gu hau, hizkuntzen eta gu hauek ez dugu beti ikusten hitzak. Atzimatea hitz bat, pitz, piztura, hitz, hitz, analizatzen da. Bi hitzez egina. Bada, B, hola, B. Eto, bedi. Zure emenua, bedi. Di hori da, atzizki bat. B hori da, aditz zahar ozildo bat. Behar, behor, bizahar. Hori da, bizahar. Zaharatu behar dena. Bizahar. Edo, garbi. Eskola nahi, garbi. Claro, nahi du, behar da, joai, girito, horren erro bera da, intzuten dena, garbi, behar da, garbi egon bedi, eta egon da garbi, hartu du, hartu du, klaro den, beraz, hitzak hola moztu da, erro bat zementeko izbatian, hitza behar da, saiatu hausten ongi. Eta hortan ez da bakarrik euskaldunen problema. Linguista handiek, latina inado konparzioen, Antoine Miller, Greziera klasikoaren zat, Pierre Chantren, bere ekipa, baduzte askotan hitzak gaizki moztu. Komazioen makilain hitza bera, bakulu, makila, claro, bakilun, basilun, batxilun, bi elekin, eta analizte egiten dute, mozten dute, bat, eta gero itxu belitzen daitza, ez da egitez, zer esan nahi duen bakek, ez da, kahorkin ina, bakulu, moztu behar. Zabek eskola, ez zuten, bere bateria. Eskola ukan bat dute, ez zuten, umete dio gira, makilada, amu, kul, amu da, bai. Eta da, edemu guzien, amu, hastapena, zitzak nahi du, zangoen izenetak bat, hankaren izenetak bat. Gaztaino gaztaino mundua, palo mundua, orduan, hamu, hori, da atzizki bat, kul,
zen dena, amoku, eran nahi du, kana, zera, nikoen behar dutana, kana da, maki, hori da, eta horrean, kusazu hori batulun, baton, maki, ez du balio hori erro bat bilatzea, bi hitzez egindako hitzara asko. Horrean, hitza irekin behar da etxatu erroa islatzen. Eta, erroak ardezake hizkuntzan, erroak beran eite bat du, ideia lamortzu bat, erran nintzake konzeptu bat, adigai, oso oroko bat, eta nahi bada adigai horren, zera, argitu, gargitu, behar du, ahol bokal bat, ardurenean bokal bat. Ikusten duzu, euskaraz, karranka, giltzezina dela, karkina. Eskolatik gogondu gabe, poseko duzu, beste hitz bat eskolena. Eta, nola hain, alor bertsuko sentsua duena, txaranga. Bizbera, beste godu bat dela, esan sorginkeriak hizkuntzen nola egiten duzu. Karranka, txaranga. Gero, bada, iztegietan ez dagoen errean badagoena, xaringa, txili, axeria, amodio sasonean, gau sasonean, egiten duten gauazko eharusik. Xaringa, gero bada, kurenka, urde, zerre, egiten duten. Bada, xiringa, atzainen, txurula txipi bat, ja, hitzori, jakasi galdiara, erdabertara pastora, jeringa. Eta ziulak, arterrak eta horien dako, xiringa. Bon, karranka, xaranga, xiringa, kurinka. Eta gero hitzak berak eskoran dira, ez dira erdal hitz bat. Ikatzen daitza, axeriak xaringatik, xanga, xakortipik kerkerkau, xanga. Zako hau diot, pum, txarriak, zonk, armenitaz, zunk, pero, grama. Horrean, politena da, zanka, eta bauzu, irintzin, bauzu, zinkurin, ez dakit hemen esaten duzuten, zinkurin, nigarren zaitu, zinkurin, zink, hitz osatuzko bat, zingar, zingar, gar hori da aditz fosil, irringarri, mingar, gar, eta krear, latinari egin kusiko dugu, hemen nola den, mozorrotua, forma bera, euskaratik, erdaetara, beti ikasi egunarentza, 85 beti agun mozorrotuta gertzen da. Beraz, ikusten duzu, karrek inen du, konparatzen ipurgolei, ikusten duzu, bokalak, itzulikatzen dira. Karranka, kurlea, da, zegoan pasatzen dira, eraztiek ez da, kurlea, nahi du, oiukalaria, marakalaria. Orduan, emain du, emain du, latinez emain du, delako kurrianetako, gruz. Usten duzu, bi konsonanten arteko bokala, eskolaz, baligat batzuk. Oso gutxi, usiko du. Karranka, korinka, txarranga, kurle, kurruia. Kurruia zari hemen esaten duzunez, abere bat edo jende bat. Hiltzera eta bidera, hori betzen dugu, kurruia. Rantzuna, brurio, grillo, izera. Garrasi, garima edo, garruma, basiliziena. Hemen dute, latinez, okazionek, garrek hemen dut, Carmen. Charme, Carmen. Hiltzeakoan, sakrifikatzen zen aberean, ez ezan gilkue eta bihotza hunki, ezatzen zitzekoan, horian bat ez euskeratzen zitzekoan, hau. Ezen, Carmen horrek,
itzulikatz den altzetin, jinkoak sakrifikazaren kontra. Beren bestea izan. Gero, R eta L tokatzen dira. Orduan, guk karretik egin dugu galdin. Kaleen, zera, badu, latina, badu, kalo, jamaz, galdin, eta gero, bate, kratzen, kratzo, eran nahi du ubiuta. Gero bate, osoki, kompazioen, korax, da, begiain izena, korruz, latine, usten duzu, beti beti itzoli dela. Ordean, ez da estonatu da, nola diren, mozorrotuak, gure hitza eta bestekilatu hitza. Lan hori, nik dati gara ez du neok egin, nik ez du ikusi azte dobrako ditzen. Orduan, hola abiatuz, ikusten da, hartzen zira emeki, dena berdina. Ez dira bakarrik hitza berdina. Mekanismoa, hitzen eraikitzeko materiala dena berdina. Endoropatik dena berdina. Naiz eta mozoa horturik izan. Orduan, ez da azki hitzak enpatzea, gramatika guztiak. Untan, ez da iztegia, da bakarrik gramatika, gure goiko gramatika, zera erkatua Indo-Europa gramatika ber eraikiarekin. Gramatika. Batida, ez berdintasuna, baina ulertzeko gisakoak dira. Orduan, erroak erazati bat galdua izan dezake. Kompazioen eskola zerten dutu da, borraso, ez da ginen den barabiten ez, da bur, hau bat nahi dut, izkoz. Bur, jaso, nahi dut, gebat, niños. Hau bat, berezik eraman, ekarri. Buraso. Arbaso. Aurreko buraso da. Aur buraso, ikusten duzu, arbaso, oesten erran dugu, xaringa, xainga, zanka, zinka, eta zinka atzidut egiteko, to sing, zingen, alemanez, kantatu, kanere, latinez, kantatu, kaniz, zakuba, kuon, zakuba. Uste duzu, beti ez dira erua anitz. Zombik, gorenaz zombik egin. Igual zombik dotzen. Eta egiten da, gero, izi, izko familia, uste na, hizkuntza, nola, bilakaera. Uste dutenek, gure zure, hizkuntza arkaikua dela, bilakaera, beste bano, atzeratuago, oso izogatzen dira, ezen da, izi, gari, bilakaera, luzearen, gure dena, etorri zaigun, euskera. Orduan, zira bat jan, oskide bat galdezak, guaizkan egan dugu, konsonante bat galdezak. Txarrez, ezten dela, txarrez, dizu, Javier, ezten dela, badakigu historikoki, etxe beherez. Eta txakurretan duzi dugu, hauski bat, izan dena, galdezake edo handa. Eskolaz bat dugu, garai, duzaren garai, bada, gereño, giri, behora, ugalkatzeko sasoinean, gora, oiti, guri, nako, uste duzu, erro bera da, karri, hastapenez, erren nahi du, jarria. Jarritik, kara, erkaz, jara, sobre la cabeza, en la cabeza. Kara, orduan, euskaraz baduzu, gar, gara ona, garondo, kara ona hori nire egian egiten ditine. Kara, gizon kara ona, ja, artegi, araieko, honeko gizon. Beraz, kara,
nola zerbait heldu diren gure hitzak eta nolako sorginkeriak egiten duzten. Ordean, erroa os kide bat, pertsonate bat, bokal bat, ahoz kide bat, ahoz bat. Eta berriz, hola hartuko dut, erro gutxi bat, bi format dituena euskaraz. Ez da egiten erten denez, poroska. Poroska egitu, xitxikatu, xihatu. Oki poroska ezagir, salda, edo ardoan, edo pezinean, poroska. Eta bada, iparanda, broska. Gauza bera, nigar, broska. Eta bauzu, nuki edu behitza, poro. Poro, silbora, sabora. Sabora, uste duzu, aurrezki bat egin, dia, poros. Sabora da, ekaz da duzu, araboz. Odan, tumultu. Ez dakite, badakite, erten dute bai, bada, zizki bat, azaltzen dagot ez dakite zer den. Ez zuek ekipa ez nola nahiko, eta ituak dira. Ez zuten beren gaietan sartu. Horra, nutik edu den, horretik edu den. Sekatzen dira, ez du miau beten sartu, horra, ekaz, horrau. Egan nahi du ikusi, begian hartu. Horretan bada, kaba teoria, ok da, eskolaz, guaide, eki begi, eki, hori da, begi dela, dual bat da. Bi begi, behatz, belamu, beso, bi egan nahi du. Eta horrean, ok, har, ikusten duzu, bihitzea zina da. Eta, ez da, regular, aztertua. Ezpeitzuten euskara. Euskararekin, nik pentsatzen du, denbora emaen du, igual. Goiz edo beran, euskara sartuko da, ez da munduan lingüista bat izango, hein batean pixka bat zerbait, ez duena lantu euskara. Hori, grekoa edo sanskrea bezain importantea, edo latina bezain importantea, grekoa da, igual, gehiago. Egun bat, ezen. Altxo, zela bada egon. Asko forma badira ustez erro deklaratuak. Eta ez dira erro, dira makilain errekursi dominazioa, dira osatuzko hitza, tinkatua, hertsitua, eta hain notik. Eta hori guziak ez duzte ikusi. Gipitik ez. Edo zen partitzen alda, hartzen duzu, behin, norbaitekin, divertitu naiz, hartzen ginen teksto, erdarazko teksto, frantzesezko. Igaiten nintzen, osatuz, erroratu dut. Buinan buru, dena, luze da, dena ikusten da. Niretzat ez da dudik, denako sprash-bum, hori, mentuaz eskara sprash-bum bat da, erten dute, baizik eta, karrantiak astearekin, babeslekula, etorri zidela, Europa guzitik, jendea. Bariteke, batzuk eta beste hizkuntzekin egin dela maionesa bat, bechamel bat, dena ostea. Etzauta antxetu. Bueno, aspondetu zerbait, erozain gizaz, bada, euskara intzat, susmagarri da, pentsatzea. Indo-Europa ditzen diren hizkuntza bien, amani dugula. Egan nahi dut. Amani horren arpegia, gaur egungo 2015an, kaleta, herrietan, dabilagun, euskeran hartzen dela. Metodua behar dira. Nolaketa zuzenak behar dira. Ez da haitu behar. Metodu, geroztik lan, handiak egin dira. Iduriz, gure naixoek, ez duzte irako dut. Bara, ez uzare egiten dut, ez dut izendatuko dira. Azten dute beren interneteko reikua, deituz Antoine Meyer, Emil Berveniz, gero, hori, irako berdi, ziretzen ezteko, ikodizionia, gero bere laneko maneratik ikusten duzu, ez dituela, irako edo ez ditu gertu. Ez Antoine Meyer, ez Emil Berveniz, ez ditu gertu. Ez bat, ez bestia, edo ez ditu irako gertu. Hor bada, kontu zibili,
mistifikazione asko gari. Badakizu medikuek omen badutela, hasteko unibertsitario badute. Denek badiuzte publikatu. Artikulua, apoa, eta gero beste bat heldu ari badata, aitortzen badako, salatzen badako, gaizki dabilela, ez du dio nato, edoze, gauzen bada, gertu bat dira. Iparaldean, gertatu zau, kutsi estudiatu bat, inagoena, menekoa, eta bere baixuek, beren idazlanetan, esaten mazuten, Iruña Beleiako asmakizun hori baizik eta batzua delako hori etzela egia zionak, nota eginako izatzen zen. Usten duzu nora? Zen berak, zangoak sartu lokatzen. Eta ez duten ari. Horrek, ni handia egin dut. Ez eta bakarrik gure kasua hori, Herkula Naum eta Pompei harrapatu zikudenari, da. Harrapazariak faltsokerian ari zirela, egan izan zen ere. Eta hemen ekaineko arte hori harrapatu zela ere, lehen bizi batean esan zen, ja, mistifikazioa bat zela, faltsua zela. Orduan, eskuarrarekin, nik pentsatzen dut, ez dela luzaz irautena, zartzen dut lanak lantua dau interneten, eta zezatzen dut, eskuaratzen dut, eta beste munduan ez dira bakarrik, Europako linguistak bada besterik ere, eta badira Txina. Txinatarrak iago hartuta dauden, beren hizkuntza eta sanskrita, hori dira, nola euskara eta sanskrita, garbi dago, zenide ditena, goiz edo beran, handik etorriko da zerbait, eta orduan batzuk eta bestek, burua talde.